Behin munduan, asko legez, loraldia sortu zen Bilbo hirian, euskal kultura garaikidea plazaratzeko asmoarekin. 7. edizioa dugu aurtengoa. Martxoaren 9an hasi eta 28an amaituko den festivala. Udaberriarekin batera dakarren emozio festa. Sormenari zor, sormena gara ala ia ezerrez. Birusak sortu dituen zailtasun guztien gainetik. Eta hodei guztien azpitik, sormenak salbatuko gaitu. Etorkizun berri bat sortzeko premia baitugu eta kultura dugu bidea. Testuinguru aldrebes honetan, 7. loraldia dakargu. 20 egunetan, 26 zentikari eta 115 bat sortzaile bilduko dituen festivala. Ausartak bai, ausartak gara sorkuntzan eta jarreran. Geldirik ez eta berritasunak izango ditugu aurtengo edizioan. Udagoienean zabaldu genuen esperientzia digitalaren ildotik, aurten 4 proposamen online eskainiko ditugu. Horietako 2 aretoetan eta internet bidez gozatu ahal izango ditugu. Alde batetik Bosak, Olatz Salvador eta Idoia kantariak biltzen dituen kontzertua eta solasaldia. Bestaldetik, Errimak Bioinetan, Ahatik dantza konpainiaren lan berritzailea eta Aiert Beobide koreografoarekin solasaldia eskaintzen duena. 2 esperientzia digital, 2etan hausnartzeko plaza. Lehenengoan, emakumeak eta eszena, 2. euskal iruditeria berria. Horrez gain, beste 2 proposamen online daude. Audiogida bat, Arriagatik Izosakira eramango zaitu paseo dramatizatu baten bidez. Eta mai inguru online bat dantzertiren eskutik. Dantzaren tradizio garaikidea ote da, esploratuko duen mai ingurua. Hodeian izango diren esperientzia hauetatik haratago, aurtengo festivalak sortzaile gazte saldo bat aurkeztuko du. Bideari ekiten dauden kimuak. Usta berriaren aleak. Bartzelonatik Aizea Marti hartu dator jazz ensemble batekin. Dantza garaikidean Garazi Etxaburu ari da sortzen eskultore batekin. Ikusentzunezko eta arte plastikoen eremuan Ainoa Urgoitia ari da filmatzen. Txalaparta eta musika klasikoa uztartzen Basabi taldea. Musikagintzan Olatz Salvador eta Idoia nabarmentzen hasi dira. Bertsolaritzan Jon Euria eta Oiana Iguaran. Eta aipatu ditugun guztiak emakumezko sortzaileak dira. Horra hor erronka. Bilboko bihotza hartuko genuela aldarrikatu genuen hasieratik. Euskara erdigunera ekarri nahi eta horregatik urtero ematen dugu urratz berria. Aurten 13 areto aukeratu ditugu. Euskal kultura barreiatuko da Bilboko bihotzean eta aretorik dizdiratsuenetan izango da. 7 kaleetan izango gara. Arriagantzokian, Bidebarrieta liburutegian eta baita Biran ere. 4 museotan, Guggenheim, Kresala usaina duen Itxas Museonen, Arte Ederren Museoan eta Euskal Museoan. Garaikidearen aterpea eraikitzen duen Alondegian. Esgaek kudeatzen duen Kanpos Antzokian, Euskal Unibertsitateko Bizkaia aretoan, BBK salan, La Fundizionen eta baita Elkar denda batean. Lehen, loraldiak Bilbo hartuko du. Geroago Euskal Herrira abiatuko da. Azken estadistiken arabera, Bilboko biztanleri erdia euskalduna edo ia euskalduna da. Horrek etorkizunari ate eder eta itxaropentsua zabaltzen dio. Bilboko kaleak eta aretoak euskaraz blaitu nahi ditugu. Loraldian ereiten dugu. Eta ureztatuz gero, bertoko kulturak zor zaion lurra bereganatuko du. Udaberriarekin batera, loraldia dakar. Koronavirusa oztopoa da oraindik ere, baina guk lanean eta trabak gainditzen jarraitzen dugu. Bilboko kultura jarduerak aurrera egin dezan. Horrela, posible egiten duten guztien aleginen handiari esker, aurten ere Loraldia Festivala iritsiko da. Musikak, dantzak, antzerkiak, ikusentzuteko produkzioek eta barrek uriko txoko guztiak hartuko dituzte martxoaren 9tik 28 bitartean. Kultura eskaintza zabala da, eta agerian uzten du Bilboko udalak euskal kultura ekoizpenaren alde
eta kulturaren baliokate osoaren alde hartutako konpromisoa eta apustu irmoa. Koronavirusa gure bizitzan agertu zenetik, kultura izan da gure lehentasunetako bat. Sektoreari laguntzeko tresna espezifikoak, laguntza neurriak, eta pandemiak eragilei sortutako kalteak arintzeko tresnak jarri ditugu martxan. Bilbo uri bizia da, eta hala izaten jarraitzea nahi dugu. Guztion artean, Bilbo, hemengo eta nazioarteko kulturaren esparruan, disiplina guztietan erreferentzia bezala sendotzea nahi dugu. Arestian aipatu bezala, emakumezko sortzaileek badute leku nabarmen bat 7. edizio honetan. Horra hor bosak sentikaria, non Olatz Salvador eta Idoia kantarien azken sormenak eta hausnarketak entzuteko aukera izango ditugun. Musikarekin jarraituz, haizea marti hartu aipatu beharrean gaude. Dantzari dagokionez, Garazi Etxaburu edo Pantzika Telleria. Teatroan berriz, Pizifaktoria taldea sortu duen Irati Agirreskuenaga, edo Pesoak atera zuen kartzelatik Sarrionaindia performancean parte hartzen duten Ainhoa Alberdi, Erika Olaizola eta Idoia Beratarbide. Literaturan Antxine Mendizabal eta Laine Agirre. Zura eta Ura proiektuan Leire Bilbao eta Mirena Gurmeabe poetek parte hartuko dute. Zinemagintzan Ainhoa Urgoitia gonbidatu dugu. Begirada hauek guztiek loraldian aurkitu dute aterpe. Kaixo, Ainhoa Urgoitia naiz eta Enrique Herrirekin batera margolan bat oparitzen didazu dokumentalaren zuzendaria gara. Aurten Loraldia Festivalean izango gara eta oso pozik gaude horregatik. Gure dokumentalaren bitartez, artearen inguruan sortzen diren zenbait erreflexio aurkezten ditugu. Hau da, zer den artea eta zer den arteaz bizitzea. Gure dokumentala ikusteko aukera izango duzue Arte Ederren Museoan, martxoaren 24an, Arratsaldeko 7:00. Espero dut hurbiltzea eta disfrutatzea. Eskerrik asko Loraldiari eta eskerrik asko zuei. Iturrizarretik ur berria emari etengabe ari da. Horregatik, Xabier Lete, Agustin Xao eta Pierre Topete Xaun gurean izango dira gonbidatu. Bidegile horiek berreskuratuko ditugu gaurko garaietara ekarriz. Erreferente garaikideak ere gure estenan izango dira. Joseba Sarrionaindia, Mikel Antza, Carlos Linazasoro eta Unai Elorriaga idazleak. Fernando Velázquez musikagilea, Peio Reparezek sortu berri duen Zetak taldea, edota Oskar Alegria zinegilea. Euskal kulturaren bidegile aparta hauek loraldian badute esperimentatzeko plaza. Loreak eta zauriak alorra asko uztartzen dituen emanaldi bat da, Xabier Leteren obra bera baitu oinarri, eta obrak berak bezala, kantutik adina dauka bertsotik, omenalditik adina dauka jolasetik, eta loretik adina dauka zauritik ere. Hortik aurrerakoak loraldian erakutsiko dizkizugu. 7. edizio honetan 7 dira arte arloak, 7 sormen disiplina, sarritan euren artean uztartzen direnak. Teatroa, dantza, bertsolaritza, musika, arte plastikoak, literatura eta 7. artea, zinema. Quedamos para hacer mi llamada a la Puente de Mayo.
Zinemari dagokionez, 3 film estreinatuko ditugu. Kukairen bizimina, Ainhoa Urgoitiaren margolan bat oparitzen didazu, eta Oskar Alegriaren Zumiriki zintaren euskarazko bertsioa. Estamos remando a una gaviota que hay aquí, cogiendo peces. Zumiriki. Kaixo, Aiert Beobide naiz, Agatik Dantza Konpainiatik, eta mezuenen bidez, iragarri nahi nizuen aurten bai, Loraldiako egitarau barnean izango garela herrimak 2 oinetan gure azken ikuskizunarekin, Azkuna zentroan martxoaren 17an. Bai? Emanaldi hau, bertsolaritza bera hartzen ditu oinarri eta dantza garaikidearekin proposatutako bidaia osatzen du. Lantalde izugarri bati esker, hitzak, ahotsak, bertsoak hautatu ditugu, doinuak, eta guzti horri mugimendu garaikideak ezarriz, bizitzeko gogoa piztuko dizuen, berreskuratuko dizuen emanaldia sortu dugu. Denok gonbidatuta zaudete. Festival honen zutabeak gero eta irmagoak dira. 11 kultur eragile pribatu eta publikoen elkarlanak loraldia emankorra dakar. Mila esker, bihotzez, bereziki eskerrak emanei dizkiogu gure babesle nagusiei. Bilboko udalari, Bizkaiko Foru Aldundiari, Eusko Jaurlaritzari eta baita laboral kutxari ere. Urte honek gogorra izan badabe, zeozer argi itzi dauzku, eta hori da kulturak berezko dauan bizi indarra, eta berezkoa dauan, behin da berriro altzatzeko gaitasun eta adore hori, ez? Sormena gara eta nekez bizi gaitekez kultura barik. Ez behintzat, garen moduan. Agian posible izango da kultura barik bizitzea, ez da nik neuk ez pentsatzen dut, baina agian posible izango da. Baina argi dagona da, ez ginatekela geu izango, ez ginatekela bardinak izango. Nik aukeran nahiago sorkuntza aberatzagoa, edapen zabalagokoa eta kontsumo handiagoa. Horrexegaitik, sormenari zor lelopean, aurtengo Loraldia Festivala. Gure sortzaileak, geure kulturaren erdigunean. Eurei badautzegu zor, kulturaren eta gizartearen etenbako hazkundea eta garapena. Badator Loraldia bere 7. edizioan. Musika, bertso, liburu, antzerki, emanaldi, irakurketa, aisialdi, agerraldi, jendaurreko aurkikuntza eta jendaurreko zomaketa. Ez dakit zen aurritan izango dan, baina uste dut aurtengo Loraldiak utziko digula kulturarekin ahildututa dagoen modu presentzial hori berreskuratzen. Elkarrekin, aurrez aurre, juntu
emaitza eta kultura emanaldi berriak ikusten eta horietaz gozatzen. Ahalegin handi bat egin dugu. Joan den ekainaren batetik, autonomia erkidegoan, Euskadin, kultura emanaldiak bizirik mantentzeko. Antzokiak zabalik egon zitezen, antzerki emanaldiak posible izan zitezen, eta musika emanaldiak ere bai, dantzarenak bezala. Beharrezkoa zen, kulturgintza bizirik mantentzeko, gutxieneko jardun bat mantentzea. Eta horren barruan, beharrezkoa ikusten dugu baita ere, loraldia bizirik mantentzeko, aldan neurrian eta modurik seguruenean, hartu beharreko neurri guztiak hartuta, loraldia egitea, aurrez aurre egitea, elkarrekin egotea eta kulturaz gozatzea. Animo, lorezain guztioi eta loraldian zehar elkar ikusiko dugu. Eskerrik asko. Loraldian ari gara komunitatea sortzen, lorazainak deitzen diegu. Haiei esker festival honek badu kulturzale talde handi bat. Gaur egun 2000 ikurre. Iaz bezala, aurten ere lorazain eguna ospatuko dugu. Klakedantza eta txalaparta uztartzen duen txak-txak ikuskizunarekin ospatuko dugu lorazain eguna. Egun horretan lorazainek doan izango dute sarrera. Beraz, animatzen zaituztegu lorazain egiten gure webgunearen bidez eta gozatu gurekin batera euskal kultura garaikiderik onenarekin. Amaierara heldu gara eta teloia izteko aipa ditzagun edizio honek dituen proposamen artistiko berdingabe batzuk. Rol joko bat jokatzeko aukera Alondegiko mediatekan, Atopia RPG Gorordromoa. Palindromoekin emozionatzeko aukera emango duen sentikari berezia, Amorante, Okene Abrego eta Bigara kolektiboren eskutik. Abere Ulua la L. Eta esnatu naiz kabaret txikia, LGTBI komunitatetik Andoni Mutiloak sortutako bakarrizketa. Amaitzeko aipatu transmisioaren aldeko lanean sortu den Loraldia Eskola. Aurten, Dimako Ugarana Eskolak eta Bilboko Abusu ikastolak hartu dute parte. Estena eta pantaila izango dute gure festivalean. Eta hau, egia ez bada, zar dezatela Kalabazan, eta irten dadila Bilboko Loraldia plazan. Izan ginen desastre bat, iparrik gabeko mapazar bat, zunigantan izugan. Zirriborro bat, deskartez zikin bat, laboaren horrietan belainoan, galdutako hitzak, baina egan egin genuen egan. Kanta hori itxasotik ikus mugetara. Izan ginen kaos hutsa, 80 bibala, ibilbide gaiztotua. Akorde bat, akorde minor bat, inork entzun ez duena arrano bat, zaurituta airean, baina egan egin genuen egan. Kanta hori itxasotik ikus mugetara. Ta jarri ginen ego haizearen esanetara.
astea zela, ekaitz astea zela, begiak itxi, azken besarkadan.